Ba, opzio fidagarriena garelako. Guk urte askotan kudeatu dugu herri hau, eta herri hau dagoen lekuan balima dago, besteak beste izan da, guk Eusko Alderdi Jeltzaleak kudeatu duelako. Eusko Alderdi Jeltzaleak guretzako zentroan, gure politikaren zentroan pertsonak daude. Eta guk egiten dugu guztia, eta egingo dugu guztia pertsonen onerako izango da. Guk badugu gure ibilbidea, ibilbide horretan behin eta berriz frogatu dugu, gure nahia, gure helburuak zeintzun diran. Eta bueno, gu fidagarria gera eta berriro diot, gu opziorik egokiona gera Euskadi berriro ere dagokion lekuan jartzeko.